Gazte sortzailentzako dinamika da, Zazpikatuko asanbladetik eman genuen hausnarketa baten ondorioz ateratako dinamika bat, eta honekin lortu nahi genuena zen Alde Zaharrean eta Bilbon ibiltzen diren gazte sortzaileei Zazpikatu eskaintzea espazio bezala, beraien arte ez protagonista hori erakusteko eta publikoari erakusteko zer egiten duten eta aukera emateko gure espazioa eta materiala erabiltzeko. Gazte sortzaileen dinamika honek jatorria dauka Kaskagore konpartzak daukan dinamika batetan, Kaskanrol deitzen dena, eta Kaskanrol dinamikak gazte sortzaileei eskaintzen dizkie Bilboko espazio jakin batzuk, horien artean Zazpikatu bada. Esandako Zazpikatuko hausnarketa horretan ikusi genuen askotan Zazpikatu erabiltzen dela kontzertu sala modura, ez? Askotan kontzertua bakarrik eskaintzen ditugula, gehienetan gainera eragileek antolatutako kontzertuak, eta gainera ikusten dugu kontzertu horiek askotan daudela lotuta jai girora bakarrik. Orduan, horreri pixkat buelta emateko nahi genuen Zazpikatuko antolatutako dinamika bat aurkeztu, eta gainera jai giro horretatik kanpo beste mota batetako ekintzak eskaintzeko auzoari. Kaskarrole eskaintzen dituen nagira batez ere kontzertuak, solakoak, eta nahi genuen apur bat hortik atera, eta benetan hainbeste lekurik ez daukaten gazte espresio sortzaile horiek ematea. Horien artean ditugu antzerki talde bat, poesia emanaldi bat. Dinamika berri hau dago Alde Zaharreko, Bilboko eta Bilbo inguruko gazte guztiei zuzendua, prest daudenak beraien arte hori erakusteko. Dinamikaren antolaketa dago hilabetean ostegun batean izango da. Gure asmoa printzipio zen hilabeteko lehenen ostegunan egitea, baina agendako kontuak direla eta ez dugu posible izan, baina hilabete bakoitzan ostegun batean izango da, denak 7etan. Eta, esan bezala, ostegun honetan izango da lehenengoa. Ikusentzunezko ikasle batzuek egiten dituzten kortoak eskainiko dituzte. Hainbat sari irabazi dituzte haien kortoekin, eta azalduko digute zertan jarduten duten. Gonbidatzen zaituztegu Zazpikatura hurbiltzea emanaldi hauek ikustera. Eta nahi duzu ere bai zuen proiektua edo zuen taldearen proiektua aurkeztu noiz bai Zazpikatun, idatzi eta animatu etortzera.